zara idazlea? Batzu, askorentzat bai, ze askorentzat idazlea etzera novela argitaratzen, novela bat argitaratzen duzun arte, ez? Hori zineman gertatzen den bezala, urte mordoak kortoak egiten ibili zaitezke, baina luze bat egin arte ez omen zara benetan zine gilea, ez? Koldo Almandozi inoiz entzun izan diot hori esaten. Ba, literaturan antzera gertatzen da, ez? Hala ere, esango nuke nik bi poema liburuetan nituen aurretik, eta poema liburuak izateko harrera, nibitzat harreraekin oso gustua gelditu nintzela ere. Eta orduan nolabait ez dut eduki alde horretatik sentipeni idazle moduan hartzen ez nindutenik, edo gutxi ezten nindutenik poeta moduan, edo inolaz ere. 40 urte bete gabe, norendik ere, falta dira urte batzu, lehendabiziko novela traduzula, zergatik ganez duzu zure hitza bete? Askotan esan luke sormenean, planifikazioen kontra sormenean askotan edo planifikatutakoaren kontra egiten dela, ez? Ezinbestean eta askotan hobi izaten dela planifikatutakoaren kontra edo arauaren kontra egin. Eta naiz eta ulertzen dudan zergatik esaten den hori, hau da novelagileen inguruan asko esaten da, ez? Hori Hemingwayk esaten zen uste dut. Lehenengo bizi egin behar dela, bizitza bat, gero zer kontatu izateko, ez? Ni ez nuke esango mota horretako idazlea naizenik, ez bizipenetatik hain estuki idazten dudanik, baina zentzu horretan horretik esaten da, lehenengo bizipen batzuk izan behar diala novela bat, eta novela normalean, narrazio eta kontakizuna dagoen, eta gertakari batzuen kontakizuna dagoen, hor behar dezu, agian poeta batek ez du behar hainbesteko materialik, ez? Idazteko, eta poeta normalean, poeta handienak eta agian gazteagoak izaten dira novela gileen aldean, ez? Baina, azkenean ni banaukan historia bat aspalditik, duela ia 10 urtetatik buruan, horra hasi nintzen garatzen, pixkanakan ere barnean, eta duela 3 bat urte hasi nintzen idazten, eta 3 urte eman ditut, hori idazten, ez bakarrik hori idazten, beste 1000 gauza egiten tartean, baina... Eta, nik uste iristen dela momentu bat topiko ematen du, baina historia berak eskatzen dizula erditzea, ez, historia hori, eta idaztea, eta kasontan, ia hogeita hamabost urterekin tokatu zen erditzea, eta, bost urtegatik traizio egin diote eurori. Ezakit ondo edo gaizki dagoen novela hau, baina mintzat nik asko zobeto gaur egun ez dut uste gai naizenik idazteko. Badakit duela 10 urtean nintzela gai horrela idazteko. Eta espero dut hemendik 10 urtera hau baino hobeto idazteko gai izatea. Baina, sentsazio horrekin bukatu dut. Hau da, ez dudala presik izan bukatzeko, ez dudala... Ez naizela korrika ibili eta nola dien eburua estutu dudala alnuen guztiraino. Eta, orduan, uste dut idazle bati edo... Hori eskatu diezaiok eguna, olako lan baten aurrean hori dela, ez? Bintzat bere honena ematea eta bestela ez publikatzea edo etxean gelitzea, ze gauza asko daude egiteko mundu honetan. Nobelako zati batean, pasarte batean agertzen den kuadro hau, ez? Eta orduan, hortik tiraka azala egiteko ideia sortu zen, ia da, kuadroa oso handia dela, izugarria handia da kuadroa, eta hau da, kuadroaren detaile txiki-txiki bat, ez? Angel Aldadondok egin du azala, baina era berean azaltik nahi gustatzen zaian gauzetako bada hor agertzen da laguntasun moduko bat, ez? Hiru gizon azaltzen dira elkar besarkatzen, hemen ez da ikusten, baina gero kuadroa osorik ikusita ikusleak badaki zer gertatzen ari den, egoera nahiko dramatiko baten aurrean daude. Eta hor agertzen alako kamaraderia moduko bat, edo laguntasun moduko bat, adiskidetasun moduko bat hiru gizonen artekoa pixka bat simbolizatzen duela ere novelan agertzen diren lagunen arteko adiskidetasuna, ez? Badaude lagun batzuen arteko alako konfrontazio politikoa handia, alako distantzia politiko eta askotan vital ere handi xamarra dago, baina sakonean iruditzen zaio lagun horien artean badagoela alako kidetasun moduko bat, ez? Eta protagonistak
kidetasun horri eusten dio alduen arte behintzat. Eta hori bueno, nola baita ere hemen usteet agertzen dela portan eta hori ere irutzen zaiti iradokitzen duela. Bai nola baita irutzen zait liburu honen irakurle tipoari ba, urruti xamar edo arrotz xamarra egingo zaion pertsonaia bat lantzen saiatu naiz. Ez? Eta zergatik, ba, bueno, uste dut ba, nola bait pertsonaiak ere ba, alako irakurleari edo irakurle tipo horri ba, auzitan jartzen dizkiola gauza asko edo zauri batzuetan batzutan ospina botatzen duela, batzutan agian asaldatu egingo du edo beste batzuetan parre egingo du ridikuloa delako, ez? Baina bilatu nahi izan dut hain justu ba, irakurlea eta pertsonaien artean ez egotea identifikazio erraz bat, ez? Ze batzutan pertsonaiekin literaturan eta zinean ere bai, ez? Badaukagu alako joera erraz bat identifikatzeko, ez? Eta normalean historia batek funtzionatzen du erraz, zu identifikatzen duzu zarenean pertsonaia nagusiarekin eta berarekin zua zenean. Kasu honetan iruditzen zait edo saiatu naiz ba identifikazio hori ez izatea hain erres. Botatzen du holako esaldia, ez? Karlistari gabeko herri karlista da gurea. Zer bai. Honek esan nahi duena? Bueno, hor azkenean ez da kontu berria hori, ez? Ba, azken batean Euskal Herriari egotzi izan zaio halako karlismoaren oinordekoen emaitza dela, nolabait Euskal Herrian dagoen gaur egungo egoera politikoa, ez? Karlistak esan nahi, ez daudo karlistarik zentzu estrukturatu politikoan ez dago, bueno, Nafarroan zeo zer, baina, bueno, en fin, Euskal Herrian erabat bazterrekoak dira, karlistak zentzu horretan, garaiak ere pasa direlako. Baina nik uste pertsonaiak esan nahi duena da, ba, ala ere gelditzen dela guztiongan edo askorengan ba, karlismoak eragindako pentsamolde, bizimolde moduko bat, ez? Badaukana berak uste personajeak esaten duela, ba, neko konservadorea dena, ez? Sakonean konservadorea dena, nahiz eta segurazki diskursoan ez, kanpotarrarekiko mesfidatia dena, norbere ingurua babesteko joera duena batzutan gehiegi. Bueno, bintzat, iruditzen zait pertsonaia joko hori egiten duela, ez? Karlistarik ez dago gaur egun, baina agian karlismoak jarraitzen duela transformatuta, ez? Hori esaten du, eta bueno, hori uste dut Euskal Herrian badola jende asko lantzeko zerbait, eta ez gutxi, antzeko zerbait defenditzeko presle egokeena. Horain zer da espero ez? Bueno, ba, lehenengo novela honek ba, bere arnasa izan dezala, ez? Eta ea ze irakurleren gana iristen den, ze irakurketa izaten dituen, niretzat hori inkognita bada,